Liburu zahar bat. 2025an edozein nerabek behar duena. Grimorium Vascorum. Zer da? Grima ematen duten euskaldunen katalogo bat? Latina da. Euskal Grimoria esan nahi du. Naturaz gaindiko izakiak akabatzeko teknikaz beteta dago. Nik badakit nola sorginekin akabatu. Eta tartalo? Edo nola akabatu atxe? Dena liburu honetan dago. Linus Santus Iorium Radix. Nola aurkitzen dituzu gauza hauek? Gogoratzen espeziaz betetako armairuaz. Bai. Eta gogoratzen duzu espeziak ez zirela esan dizula. Bale. Ikusten hori iritsi nahi du. Bai. Bueno, ez. Zuk liburu hau behar duzu. Eta laburpentso bat egiten badidazu? Ez daukat gogorik, klasan ematen diguna ikasteko eta bere liburua ikasiko dudala uste du. Zer liburu hori? Bai, Grimos Vascus edo horrelako zerbait. Grimorium Vascorum! Ikusi dezaket? Totxo hau da, Baina, suposatzen da liburu hau mito bat zela, esaten zen bere kopia guztiak erregin zituztela. Ba, hau bizirik atera zen. Ze ona! Ta latinez dago? Hori da, eta nola nahi duen Karmelek nik hau ulertzea? Ba, ez dakit. Bai, argi dago azkarragoa zarela uste duela. Esan nahi dut, kultura klasikoko hautazkoan zaudela uste duela. Aizu, utzikozten irake? Nik itzulpena egin dezaket? Dena zuretzat. Hori eukene da. Elkarrekin joaten gara biologiako klasea. Oso jatorra da, baina ez dazka lagun asko. Ja. Zerbait dakizue honi buruz? Kartela begiratzen bakarikari gara. Eta zuri, Gomez Anderinoa, ez diezaztutela eragin, konpainia txarrek. Ez dut ezer egin. Oraingoz, baina badirudi arazoak zure atzetik dabiltzala, Mendota Anderinoa. Baina, Espero dut desagerketa honekin zer ikusirik ez izatea. Bestela, disiplina espediente potolo bateko protagonista izango zara. Hain potoloa. Itzaurrea ere beharko duela. Ematen du ondo moldatzen zaretela, behintzat oraingoan ez dit nire uniformari buruz ezer esan. Orain ulertzen dut zergatik ematen zuen Eukene kezkatuta zegoela. Urko bere lagunik onena da. 5 egun daramatza desagertuta. Seguru oso gaizki pasatzen ari dela. Kaixo lagunak, kailetako zabak saltzen ari naiz giroa lortzeko. Bai, noski, nahi dituzun guztiak. Zergatik ez dizkidazu komunan saltzen, Baina zertan ari zara, Mari? Ez dakit, Irene, zertan ari nahi, zergatik ez dizuzuk azaltzen, Jontxu? Ai, Mari maitea, bueltatuko didazu nire belarria. Ai! Nola jakin duzu? Jontxu eta bion arteko aspaldiko jolaz bat da, baiet? Bai, baina ez dut inoiz engainatzen. Benetan asko gustatzen zein nire belarria. Ai. Zertan ari zinen eskautez mozorrotuta. Ezin ditut nire lagunak bisitatu. Deskubritu zaitzakete. Elitzateke errazago izango besterik gabe zu izatea. Baina, igual gizaki kolorearekin... Eta hori divertigarria iruditzen zaizu.
horrek ez du oso higienikoa ematen. Desagertutakoaren izango da? Desagertutakoarena? Ez. Ez da Urkorena. Eukenirena da. Eta zein da Eukene? Eukene! Eukene! Haupa, barkatu, Euken ez da? Bai, ni Mari, ikasle berria ardi galduan ni eta zentzun duzun guztia egia da. Kaixo, gailetako zo hauek. Aizu, polita, zergatik ez zara gaietak saltzera beste non baitera joaten. Bueno, esan nahi nizuna, zure jertzea aurkitu dut. Ze? Nik ez da jertxeri galdu. Hori zan jertxea. Bueno, broma bat izango zen, bakizu jendeak idatziko zuten, eta... Ja, Urkorenarengatik, ezta? Eukene, zure lagunik onena da. Ez dakizu nun egon daitekeen. Nik ez dakit ezer ez. Ja. Ezka horiak ez du denbora galtzen frikiak beldurtzen, Aizu, ez zaizu iruditzen. Bai, zerbait eskutatzen du. Gaur gauen jarraitu egingo diogu. Bai, pijama festa! Baina zergatik etorri da gauez eskolara? Bueno, ni noizbait despistatu izan naiz orduarekin liburutegian ikasten, eta hangeratu izan naiz. Eta nola atera zinez? Iso, biok. Ezin zaituzten bizio serio bakar batera karri ere. Bueno, nik bakarrik nahi nuen. Iso. Zer de Montre da hau? Eskolaren azpian 1860ko pasadizo hauek daude. Eta herriko toki desberdinekin daude konektatuta. Irene, zure historio ez bada zetaken kontzertu batekin bukatzen haserretu egingo naiz. Ez, hobe oskorri kontzertu batekin. Ez dakitzen ba denboran jarraitu ezakedan hau egiten. Bakarrik ari da izketan? Jendeak kezkatua dago eta puskatutako jertxeagatik galdetu diate. Ara. Azkenean bazenekien zerbait. Ez itxoin, ez ez ulertzen. Primeran ulertzen dut. Lasai Urko, hemendik aterako zaitugu. Ez, utzi. Uzteko, mesedez! Geldi! Ez ez dula ulertzen! Hiri ez dira zoa azalpenik eman behar Eukene. Poliziari emango dizkiozu. Geldi, ez askatu! Ez duzu ulertzen. Orain seguru zaude? Zuek zarete seguru ez zaretena. Otxo beldurgarri hori. Dauzkatzun hor zaundi horiekin ez duzu nahiago dieta veganoa? Urko, geldi! Badakit hor barruan zaudela. Entzuten didazu, bale? Geldi,
Ez egin horrelakorik. Non dago ipuineko historia behar dugunean. Zertan ari zinen pentsatzen? Bueno, ez nintzen pentsatzen ari. Ez, garbi dago ez. Bururik eta zentzuri gabe jokatu duzu. Eta zer suposatzen da egin behar nuela? Hona etorri eta ulertzen ez dudan liburu bati begiratu? Ba bai, eta agian konturatuko gehien zeri egin behar genion aurre. Gizotxo bati. Hoi da. Emango diozu Mariri, gizotxoi buruzko klase azkar bat. Gizotxo, ez da pizkatu matxista? Emakume bat izango balitz, ze izango litzateke? Emakumotxo? Edo androtxo. Hartuko dugu serio mesedez. Irene, irakurri liburuan jartzen duena. Gizotxo bat, erdi gizon eta erdi otxoa da. Zentzumen bikoiztuak eta aparteko indarra ditu. Izaki hiltzaile arriskutsua da. Bale, gizotxo bat. Eta nola hil dezakegu? Zilarrezko bala batekin? Ze? Ez, ezin jozu eminik egin. Urko izaten jarraitzen dula. Aber, ikusi dezue. Ni ikusi nau eta lasaitu eginda. Eta gizotxo originala hiltzea? Ez dagoela gizotxo originalik. Aber, kontua da ritual bat egin genuela. Ritual bat. Funtzionatuko duela uste oso? Bai deiarik ez, baina probatu beharko dugu. Bale. Eman bueltak zuaitzari. Bale. Ez, hombre, baina beste norabidean, erlojuaren norabidean. Otxoaren indarra, otxoaren larrua. Gizakiak berea du jantzia. Azala kendu, bestea hartu. Nortzaren horrek emango dizu marku. Ba, ez dut ezer nabaritzen? Nondik atera duzu liburu hori? Tarotzar batetik. Egira. Sorginkeraren horria barruan zeukan. Hemen, honen arabera gizotxoaren transformazioa ilargiaren urrengo fasea baino lehen deuseztatu daiteke. Sorginkeria bera erabili behar da horretarako. Baduela astebete izan zen. Ba, hilbetea orduan da... Bihar. Bikain, asko gustatzen zait erlojuaren kontra lan egitea. Ezin duzu bakarrik egin, laguntza behar duzu. Soka potolo bat behar dut. Taldean lan egiten ikasi behar duzu. Eta garrantzitsuena astu zaizu. Badakizuen nola erakarriko duzuen gizotxoa. Hobi bat alda itzaletatik agertzea. Ez zenuke hemen egon beharko. Ezagutzen duzu elkar? Ez. Bale. Ni espiatzen ari zara? Laguntzen. Erabiliak onito sustraia. Erotu egiten ditu. Bale, eskerrik asko informazioagatik. Mel, badaukaz horrelako zerbait armairuan? Bai, zoazte bila. Lauak. Beraren gandik urrun nahi zaitut. Hainbestere naiz gerturatu. Enaiz zutaz fiatzen. Ez da zure inguruko ez ere. Ni zutaz ere ez. Baina ez da nitaz ere. Mina egiten badiozu, benetan esatiz. Ze. Badakizurine laguntza beharko duzuela. Ez dut uste. Bera da berpistua. Ez dauka jakin beharrik. Eta zertarako ari zara entrenatzen orduan? Noizbait, zu bezalako bati aurregin behar badio. Badakizu bere beharra izango dutela. Badaukagu. Joan eginda? Segurenik betirako. Eskerrak ez duzuela elkar ezagutzen, Ze esan zizun elkartu zineten lehen aldian? Ez dakit, berpiztuaren zerbait. Badakizu zer esan nahi zuen? Ikertzen ari naiz. Nola ikertzen ari zarela, orain esan badizut. Hitz egiteko modu bat da, teoria guztiak ikertzen ari naiz. Galdetuko diot ikusten dudan urrengoan. Ez du nahi berriz ikustea. Argi dago, ez duzuela elkar ezagutzen, Ez duzuen madarikazio bat deusestatu behar.
Ui, ez duzue kafe bat nahi? Lotu duzu zok esan izun bezala. Bai, ez duzu ikusten. Ez nintzen neska horrekin fidatzen, eta arrazoia neukan. Ba, niri jatorra iruditzen zitzaidan. Murko geldi. Gogoratu nortzanen. Zuetzea monstro bat. Bale. Esnatu. Hor barruan harrapatuta zaude. Baina zure laguna naiz. Ezagutzen zaitut, bale? Fidatu nerekin. Listo! Hasi rituala! Otxoaren indarra, otxoaren larrua. Izakiak berea du jantzia. Azala kendu, bestea hartu. Nortzaren horrek emango dizuma. Otxoaren indarra, otxoaren larrua. Izakiak berea du jantzia. Azala kendu, bestea hartu. Nortzaren horrek emango dizuma. Ez du funtzionatzen. Zergatik ez du funtzionatzen? Alderantzaz ari gara! Eukene, jarraitu ritualarekin! Mari, erlojuaren kontrako norabidean egin behar duzu korrika! Otxoaren indarra, otxoaren larrua. Izakiak berea du jantzia. Azala kendu, bestea hartu. Nortzaren horrek emango dizuma. Eskerrik asko nitaz izazteagatik. Nuke sekula egingo. Zer, grazia dauka, berak ez luke sekula egingo. Txakurtxoak ez abandonatzeko kanpaina, orain dela 30 urtekoa, hit bat izan zen. Ok, boomer, zuk bai dekezula momentu bat izorratzen. Ez zen hain zaila taldean lan egitea, ezta? Azkenean lagungarriak izan dira. Bale, arrazoia zenuen. Planaren 150 nire superkorapiloa izan da. Zure zokai apurtu egiten da, 150 meritua norbaiti eman behar baldin bazaio, Ireneri da. Berak deskubritu zuen zer egin. Badakizu ez zer den interesgarria. Hemen jartzen du gizotxo batek beste batzuk infektatu ditzakeela hozka edo arramazka eginda. Bai, super interesgarria, Bai, eta transformazio hori hurrengo ilargi zikloaren amaieran gertatuko litzateke. Eskerrak ez dio lainorik hozka egin, ez?